Joelet aulkia lur orotarako gurpil bakarra duen aulki berezi bat da. Bi gidari edo laguntzailez bultzatutakoa eta mugikortasun zailtasunak dituzten pertsonekin egokitutako mendi ibiltaritza egitea ahalbidetzen duena. 1987 urtean, Joel Claudelek sortu zuen aulki hau, eta hortik datorkio bere izena. Joelen naia bere iloba gihar miopatia batek jota mendibilaldiak egiten jarraitzea zen, eta horrela naturaz gozatu ahal izatea. Gaur egun, hasierako aulki hori asko hobetu da, eta oso ezaguna egiten ari da, eta ez bakarrik aulkiaren garapenagatik, baizik ere aulkia bultzatzen prest dauden pertsonei esker. Erakunde publikoak, elkarteak, partikularrak, turismo erakundeak, parke naturaletako kudeatzaileak guztiek erabiltzen dute aulki hau ezinduak naturarengana hurbiltzeko. Oñatiko institutuak ere aulki honi bultzatu nahi dio, eta eskaintzen duen gidaritza formakuntza zikloan Joeleteri buruzko jakingai teoriko eta praktikoak sartu ditugu. Jarduera polit bat da, guztiak bateratuta daude elkartasunaren inguruan. Helburua bakarrik mugitu ezin den jendeari mendiaren plazerra gerturatzea da, menditik mugitzen erraztea. Arantzazutik abiatu eta Urbiara iristea izan zen gure helburua. Pozez amaitu genuen bidaia, lehen aldiz Joelete aulki bat Urbiara igotzean. Atzeko gidaria orekaz eta balaztaz arduratuko da. Aldapa denean, aulkia bultzatu ere egingo du. Aurreko gidaria norabideaz eta tiratzeaz arduratzen da. Gurpila toki egokienetik eramaten saiatuko da, eta atzeko gidariari ohartuko dio oztopoak direnean.
Espero dugu horrelako aulkiak sarri ikustea gure mendietan, eta aulkia bultzatzeko gidariak inoiz ez faltatzea. Aizkorriko bidean arrastoa ireki dugunaren sentsazioarekin amaitu dugu.